Egunon, Zu Igor izango zea? Bai. Bueno, enteratu naiz hemen Hernanin bakaioaren astea izaten alda. Bai. Astea deitzen diogu eta 15 dia dek. Hori hona duk. Zenbat urteian bakaio astea ospatzen dela? Aurtengoa da 10. edizioan. Lau txandatan irabazi duzu. Hiru, lau, bigarreko bat. Akein nivel, Josune, akein. Eta aurtengo pintxoa ja pentsatuta ja prestatuta, ezta? Bai. Eitu Mikel, hau da prestatu dugu pintxua, eta prestatu dugu azpian daramaki patata saltsa berdian, gero daramaki espeleta pixkat eta batxuri batzuk. Eta gero jarri dugu takua, eta gero blandadantzeko bat sifoian jarri dugu, eta ardoakin egin dugu reduzio bat, Jesus Maria. ebateko gaza eta goxuaren tarteko gauza bat desbeditzeko. Lehendabiziko goza zorionak, Ibai. Eskerrik asko. Lehen urteko txapelduna. Alaxe da, bai. Hemen egile esan bakaioa 3 formatan sartu dago. Bai? Bai, 3 forma ezberdinetan dago eginda. Espinaka krema bat, fume bakaioa erabiliz. Gero ajoarri edo bat, egile esan, bertan nabaritzen dugu bakaio zatia. Lan handia daka honek. Bai, eta guaindikan gehitzeko, dakagu pilpilarekin atatako mus bat. Izuta urten nola ikusten duzu? A ber, zan lehen urten aurrena geratu zinan, hemen aurkariak zeintzuk dira. Hemen aurkariak egila esan, beti kontutan hartzen da aurreko urteetan egon diranak podiumetan eta dazkatenak egila esan, ala moitzen geha. Beti berdintxoak zaudete hor goian? Nik esango nuke baietz. Bai. Hau alda tripontziko erregina. Ez dakit erregina, baina urteko proposamena, bai. Ez duk oso simplea duk, Bai. Patata panadera bat, Bai? txipiroia bakaioz betiakin, azpian dakana da pikillo salsa bat, Bai? eta alioli bat gainean. Eta gero gainean dakauna da bakaio azalaren hautsa. Ezu, enteatu naiz gainera txokota txilin arteko hor txibiltzen zatela beti. Zaldala Josune? Beak etzadia eta ni berari, hor gabiltza. Lehen urten bera aurrena. Bera, aurrena. Eta zu bigarrena. Bigarrena. Nio pike sano izango da, Bai, zuen artean, ez da problema problemarik izaten. gabe, keba. Gero prestatuko dizkidazu batzuk, nik nire lehiaketa propio egin nahi dut, Vale. eta ber nola egiten dugun. Eta hementxe gure kalitatezko zeilua. Arke. Bon, Igor, placer bat izan da zurekin egotea, haizu nik lehiaketa bat, bueno, nire lehiaketa prestatu nahi dut, baina zure pintxok ere parte hartuko dute. Hortarako ze behar dit, hau eramango dit, Igor. Etzek inporta, ezta? Ez. Gero probatuko dite, cuidao. Hementxe gure kalitatezko zeilua. Haizu, niri gustatuko litzaidake, gero 4-5 bat edo, klaro, nik lehiaketa berezi bat ere prestatu nahi dut hemen Hernanin, eta ea nork irabazten duen, bai? Bega, ba, guazen! Eta bela xe emango izkizu. Erki ba, venga, guazen! Eta hementxe gure kalitatezko zeilua. Hernaniko bakaio astea etorri probatzera eta eman zuen botua. Begira zer nolako pintxoak. Txoko taberna, tripontzi taberna eta txili. Eta, tragoizka egabe? Gero etorriko da tragoizka gero etorriko da. Bat probatuko zen. Eman zuen botua. Goxu aldo? Hori da, eta horia, oso ongi. Zorionak. Eskerrik Hau asko. preparatu duenak, eta zuire bai. Maionesa igoten gainean, baina oso ongi. Norbaite gehiago probatu nahi du? Botua mesedez, bai. Inorrela, sekreto, a ver. Bozka guztiak kontatu ondoren, the winner is...